Atxaldean denoi, ongitorria gaurko tokiko gobernu batzarrara. Azten gea, udal batzarra, horrentxe bertan egin dugu tokiko batzarra, okertu naiz, osoko bilkurara. Azten gea lehendabizi puntua beti bezala, eta azken akta onartzea dakagu lehendabizi puntuan. Ez dakit, bi akta ditugu, apiriaren 25koa eta maiatzaren 10koa. Ez dakit, PS zerbait zuzentzeko, etxe bildu, euken zerbait ikusi zuzentzeko. Ez, agurtzen jota ez da, orduan utzet ematen dugu idoia, eta bigarren puntura goaz. Bigarren puntan dakagu alkatetza eta zinegotzien ordezkarien ebazpen berri ematea, jaso dezue ebazpenak, orduan nahi bezue zerbait galdetu, edo bestela edozin momentutan argitu daiteke, erme zerbaitez, euken zerbaitez, agurtzen, ez da. Hirugarren puntan dakagu tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea, erme zerbait esateko puntu honetan, ez, euken etxe bildu zerbait puntu honetan, ez da, ez. Vale. Eta azten gea ja laugarren puntuakin. Laugarren puntuan bai dakagu Urnietako kirol zerbitzuen erreglamendu orokorrearen aldaketa onartzea. Bueno, jakingo deso bezala, azken arautegia nahiko zarrazan eta berriketa bat behar zuen. Orduan, berritu da, agenda horrean egon da, batzordera ekarri dugu eta ekartzen dugu gaur tekstua onartzeko. Ez dakit prozesu honetan aukera auki dezue, baina ala ere, zerbait esateko puntu honetan, erbe? Puntu honi buruz, ez. Eta euken bildu puntu honi buruz zerbait? Laugarren puntuan. Ez. Agurtzane, guk ez da. Orduan, basa izan porta. Horrenbestez, osoko bilkurari proposatzen zaio erdezala ondorengo erabakia bat, hasierako onarpena, Urnietako kirol zerbitzuko araudi nagusiaren aldaketarena. Bigarrena, 30 lanegunez iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita espedientea jendaurreko informazio aldien jartzea, interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak deritzoten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Eta hirugarrena, jendaurreko informazio aldia igar ondoren, ez balitz erreklamaziorik edo harrik aurkeztu, bemetiko onartutza joko da aipatutako araudiren aldaketa erabaki berririk hartzeko beharri gabe. Hori da. Aldeko bozkak? Kontra, abstentzioak? Bale, eskerrik asko. Bosgarren puntura goaz, bosgarren puntean dakagu 2025ko bosgarren urtetako udaleko jaiegun ofizialean onarpena. Hemen proposatzen ditugu urrengo urterako ze jaiegunak proposatzen ditugu, eta beti bezala aurten Samiel eguna aurkezten dago. Nik uste dut gauz asko ez daka puntu hau, baina zerbait esateko puntu honi buruz, erme, pese, ez. Euken, ez da, hortzen ez da. Orduan, idoia, ez, erabaki. Bai, horregatik guztiagatik, azaroren 28ko, 2-8/1996 errege dekretuak onartutako toki irakunden antolamendu funtzionamendu eta araubide juridikoaren erreglamenduaren 175. artikulaen zarritakoarekin bat etorriz, osoko bilkurari proposatzen diot ardezala ondorengo erabakia. Lehenengoa, Urnietako udalerriko tokiko jaitzat honako egun hau proposatzea 2025erako. Irailaren 29 San Miguel eguna. Eta bigarrena, erabaki hau Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari jakinaraztea. Eskerrik asko dira. Aldeko bozkak? Hau batez, horren bai. Seigarren puntan dakagu ordenantza fiskalen aldaketa. Kaso honetan urrengo puntuan ikusiko dugu adineko udal alojementu zerbitzua aldatzen da, horrekin ekartzen du aldaketa batzuk ordenantza fiskaletan eta aprobetxatzen dugu aldatzeko ere gehien azarobeko alokaioaren ari buruz aldaketa txiki batzuk. Jorratu dugu batzordetan, kaso honetan herritargoan,
baina, nebezu zerbait azaldu zerbait esan, aukera dakago orain. Herme zerbait esateko puntu honi buruz, ez EH Bildu ez da, eta agurtzan ez da. Orduan, bozkatzen dugu. Horremestez, osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo erabaki hau hartu dezan. Lehenengoa, 2024 ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onarpena ematea, onartzea, lehenengo eranskina. Bigarrena, 30 lanegunez iragarki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita jendaurreko informazioaldian jartzea interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak dirizkioten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Espediente udaleko idazkaritzan dago, 8:30 ordu 2:00 erreklamazioa aurkezten zaion organoa udalbatza izango da. Adierazitako jendaurreko informazioaldia igar ondoren ez balitza aurkeztu erreklamazio edo harrik, behinbetiko onartutzat joko da aipatutako akordioa erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Aldeko bozkak? Kontra? Abstentzioak? Bale, eskerrik asko. Hurrengo puntuan dakagu, 7. puntuan adinetako udal alojamentu zerbitzua lagunekin. Aurkezteko puntu hau emango diotitza konsolori bera eramaten du gaia eta. Gracias, alcalde. Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, este punto que traemos aquí se ha tratado en la Comisión de Servicios Sociales, o sea, en el Departamento de Servicios Sociales, por eso lo voy a presentar yo. Es la modificación de la normativa para este servicio de alojamiento con apoyos para personas mayores. Bueno, más que la modificación se ha hecho una normativa nueva porque el equipamiento es completamente nuevo, porque el Ayuntamiento de Urnieta va a poner en marcha un servicio nuevo de alojamiento con apoyo para personas mayores, para lo que se necesita una normativa nueva, que además de regular el mismo, sea el instrumento adecuado que garantice la consecución de los objetivos del mismo. Para ello se ha realizado una consulta pública mediante el portal web municipal, con el fin de recabar la opinión de personas individuales y de los organismos más representativos que puedan verse afectados. Con fecha 25 de abril de 2024 se ha emitido informe jurídico por parte de la Secretaria General y se incorpora al expediente. Se ha redactado el texto articulado correspondiente al proyecto de nuevo reglamento del Servicio Municipal de Alojamiento con apoyos para personas mayores. Como he dicho, se ha tratado en comisiones, se ha presentado la normativa para que se pudieran hacer propuestas por los distintos grupos y, bueno, una vez de que se ha formalizado esta nueva normativa, se trae hoy aquí a pleno para su aprobación. Eskerrik asko, Consuelo. Gaur egiten duguna da hasierako onarpena eta gero, jendaurren egongo da eta bale. Esan eta gero, ez dakit nahi bezu zerbait azaldu, zerbait gehiago, EH Bildu, zerbait esateko puntu nire buruz? Bai, guk jakin nahiko genuke nola galdeketa bat egon den o egin den, jakin nahiko genuke ze kopuruk erantzun duen galdeketa hori eta ze iradokizun jaso dian jende aldetik egon baldin badira behintzat. Igual, Consuelo, zu jakingo zu gehiago, baina egonda, jendaurren egonda, hemen ekarri baino lehen egon zan jendaurrean, ez da azalpenik egon, inok ez du ezer azaldu eta orduan ez da zer. Vale, agurtzen zerbait galdetzeko, zerbait gehiago azaltzeko, Consuelo edo Berme, ez? Vale, pues ondo iritzen bazaizu bidoia. Horren bestez, osoko bilkurari proposatzen zaio honako erabakia berdezan. Bat, adinekoentzat laguntza duen udal lojamentu zerbitzu berrirako araudiaren hasierako onarpena. Bigarrena, 30 lanegunez iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita espedientea jendaurreko informazioaldian jartzea,
interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak deritzaten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Eta hirugarrena, jendaurreko informazioaldia igaro ondoren ez balitz erreklamaziorik edo harrik aurkeztu, behin betiko onartutzat joko da aipatutako araudiaren aldaketa erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Eskerrik asko dide, hori bozkatzen duguna. Aldeko bozkak? Hau batez, eskerrik asko. 8. puntuan dakagu, barkatu, 7. eta 8. eta 9. puntuan dakagu finantza kontrolaren plana. Kasu honetan 8. aurtengoa eta 23koa. Eta 9. puntuan 24koa. Orduan, emango diotitza agurtzan ere azaltzeko puntua berara emango duelako. Bai, mila esker. Bueno, zuk esan duzun bezala alkate jauna, 2 puntuak batera doaz. Iazko finantza kontrolaren planaren ebaluaketa txostena eta aurtengo finantza kontrolaren plana. Kontrol finantzieroaren xedea zen da, udal zerbitzuen egintza ekonomikoa eta finantziarioa, antolamendu juridikora zein finantza kudeaketa egokiaren printzipio nagusitara egokitzen dela ziurtatzea da. Beti ere, baliabide publikoen kudeaketa eragikortasuna, efizientzia, kalitatea eta gardentasuna printzipioek gidatuta dagoela kontuan izanik. 2023ko barne kontrolaren ondorioak ikusirik, aurtengo planean, besteak beste, kontratuen gaineko kontrola egingo da, diru laguntzen helburuen betetzen maila ere, eta baita zuriketak ere begiratuko dire. Kontrola, kontu hartzailetza sailetik eramaten da, eta azkenengo antolakuntza batzordean aurkeztu zen, gure kontu hartzaileak aurkeztu zuen, eta gaia informatibo bezala dator udalbatzarra, baina aitzi gure etorri da ere norbetek zerbait aipatu galdetu edo egin nahi baldin badu, aukera izaneteko. Eskerrik asko agurtzen esan du bezala, azkenean informatiboa da, baina eta jorratu dugu batzordetan, baina nahi baizu zerbait azaldu edo esan, horrein da momentu. Euken, ez da, agurtzen zerbait gehiago, ez. Orduan ematen dugu. Normalean planak egiten ditugu jakituko nola gaudet, eta gero hurrengo planean saiatzen gea zuzentzen edo hobetzen gauzak ez daudena hain ondo. Ez dakit 9. puntuan zerbait berdina da, nahi baizu zerbait gehiago azaldu edo horrela usten dugu. Zerbait gehiago 9. ez da. Orduan 9. puntua pasata gero, 10. goaz, eta kasu honetan galdera eta eskaria ditugu. Ez dakit, Terme zerbait galdetzeko edo eskatzeko, ez, EH Bildu euken zerbait galdetzeko, aurrea. Orain, onartu berri degun aktan, zarren egoitzari buruz galdera egin genuen, eta erantzunetan 6. orrialdean jartzen duen bezala kontsulta jaurlaritzari luzatuko zitzaiola edo esan zenuten ea konsultarik egin den edo mozio bidez konsulta hori eskatu beharko degun jakitea besterikan ez hori alde batetik. Orain 2 aste Harrobiko bidearen gainean edo bilera bat edo alkate jaunak zuen Harrobikoekin eta horren berri jakitea ere gustatuko litzai guke gauzak nola doazen jakiteko. Bestik ez. Erantzungo dizut, momentuz zarren egoitzari nari buruz momentuz konsulta forualdundikin izan da, azkenean kompetentzia forualdundikoa da, eta konsulta egin dut, beti, urtzen naiz, minutu bat, izena ikusi behar dut, hasier,
Iker Aldazabalekin konsulta egin dut, eta, bueno, pendiente nago bere erantzunatik. Ukitzen duenean, orduan ekarriko dut. Eta Arrobiko bideakin, momentuz ez dute eduki bilera gerentearekin, gorgakin, eta, bueno, pendiente nago gelditzea bererekin, eta hitzeitea ber nola konpondu daiteke tema hori. Momentuz ez dago berririk. Ez daude berririk. Vale. Ez du zerbait esateko, orduan honekin bukatzen dugu gaurko plenoa, eskerrik asko denoi.